Halloween zabaltzen ari zela eta nekanek herriko aitonamonekin hitz egitea erabaki zuen eta haien oroitzapenetatik abiatuta sortu zuten Oiartzungo gau beltza. Gurekin da Nekane Martiarena. Kaixo Nekane. Haupa Nekane, arratsaldeon. Berdin. Bueno, gaur eserleku egokia jarri dizugu, ez? Torea. Eleante. Nekane, gaurko eguna edo gaurko gaua berezia da zuretzat? Bueno, berezia da, bereziki aurten berezia egiten zait konturatu naz asko edatu dela gau beltza. Eta pixka bat jarraitzen sare sozialetan eta ikusi dut, bueno, herri askotan ospatuko dela, ez? Ordu, bueno, aurten bereziki, berezia egiten zait, bai. Oiartzunen zuek noiztik ospatzen duzue? 2014. 2014an hasi ginen ospatzen, eta geroztik urte batezik, eurilakin eta ezin izan du genuen egin, eta geroztik bestela urtero ospatu dugu. Nola hasi zen guztia, 2014 horretan? 2013an nik ikusi nun herrian, gaztetxo asko truko, trato eta hortza ibiltzala, ez? Halloween ospatzen, ez? Eta intzian hola buruako lako krak bat, ez? Eta hasi nintzen, herriko aitonamonak inizketan, ez? Galdetzen ila beraiek, zarbait egiten zuten egun hontan, ila mozorrotzen zian, ila kalabaza bat zeuden, ila ze egiten zuten, ez? Ordu, aitonamono horiek esplikatu ziaten, kalabazak bai ustutzen zituztela, arbilak ere erabiltzen zituztela ustuta kandela jartzeko, festa ez zutela ospatzen, bat zehola gau honen inguruan olako zerbait, ez? Orduan, informazio horrekin eta Oier Araola zan artikulu batzuk irakurri eta guk egiten dugu lana ludotekan, herriko ludotekan, eta hurbildu nintzen lankideen gana eta esan nien 2014an ospatu behar dugu gau beltz bat. Eta hola, hasi ginen 2013an sortzen eta 2014an ingenuen gure lehenengo gau beltza. Baina nola sortzen da, nola baitere utxetik festa bat? Nondik hasten da? Hasi ginen pixka bat forma bat eman agian, ez? Helburu batzuk edo, ez? Balore batzuk eman agian, ez? Lehenengoa, gu euskaldunak, guk ez dugu Halloween ospatu, ez gu guazen guretik sortzea, ez guria den zerbait berrasmatzea, asmatzea edo nahi dugun bezala, ez? Orduan hasi ginen, zer da, iluntasuna, beldurrak, orduan hasi ginen pixkat balore horiei forma bat ematen, eta forma izan duzen, pixka baitaren nahi genuen jasangarritasuna baitaren, nahi genuen, aurrak ere ikastezaten jasangarria zer den euskalduna izatea, zer den euskal kultura izatea, zer den beldurra, zer den... Eta hola, hasi ginen, eta sortu genuen gure ustez, festa polit bat, ez? Eta gehozti, hor gaude, urtero. Balore batzuk aipatu dituzu, Nekane. Azpimarratuko ditugu, zein diren balore horiek? Guretzako ezinbestekoa da euskalduna izatea, ez? Festa euskalduna, ze guk euskalduna gea, ez? Ezinbestekoa da berdintasun bat, ez? Ze berezikin gogoan du nola ationamon horiek kontatzen ziaten, gizonezkoak ziala emakumeak beldurtzeko jartzen zituztena kalabaz horiek edo kandela horiek, ez? Neska gaztiak elizatik ateratzen zianean, guan jartzen ginen mausat, orduan, guk ez dugu nahi, ez? Orduan, maskar horren azpilan berdin du zein don, ez? Neska den mutila den, ez neska ez mutila berdintzaigu, ez? Orduan, berdintasun aldarrikatzen dugu, ez? Aldarrikatzen dugu natura. Aldarrikatzen dugu jasangarritasuna, gure mozorroak dira, guk ez dugu nahi mozorro bat erosila eta ez da gize printzesa, eta guk mozorroa nahi dugu, etxea jon, arropa zarrak hartu, jasangarritasuna aldarrikatzen dugu. Izaera bat, gure izaera bat aldarrikatzen dugu, ez? Iluntasuna, beldurra, holaxe, ez? Mozorroi buruz izketan hasi garela, hor ikusi dugu maleta batean hanka bat sartuta. Zer behar dugu gau beltzean mozorrotzeko? Ez dugu ezer askorik. Guretzako nahikoa da arropa zar bat hartu eta horrekin bagoaz aurrea, ez? Ikusten zu izan dateke arpegila estali, txapela bat, arropa zar bat, bi zulo egin, zuloekin gabe, ez dugu ezer askorik, ez? Etxean ditugun gautzak dira askotan, ez da? Bai, nahikoa da. Gaina hori da aldarrikatzen duguna, ez? Jende asko nahi du, etortzen da ez dakit maskarakin edo egitaiakin edo... Hoi ez da gure gau beltza. Gure gau beltza, hause da, gure gau beltza, ez? Etxeko arropa zarrak hartu eta guazen kalea, ez? Mozorrotzea. Garai batean guratxoan amona zeitzen zuten. Ganbara jon, arropa zarrak hartu eta mozorrotu, ez? Guk ere hoxe nahi dugu, ez? Kalabaza bai? Kalabaza hemen ere egiten zelako, esaten dizuete. Oiartzunen behintzat ationamonak esaten ziguten, kalabazak hartu, arbilak ere hartu, ustu eta barruan jarri kandelak. Eta horrekin jolasten zutela. Orduan, guk hori ere erabiltzen dugu, ez? Aldik eta kalabaza hundienak, erraldoienak, kandela pila basartu eta beldurtzeko, ez? Eta Oiartzunen pasadira dagoeneko 8 urte, ez da? 2014tik
hogeita bira, ari da indarra hartzen? Horregatik esaten ditzuen, niretzako gau beltza guztia dira bereziak, ez? Eta bereziki lehenengo ere izan duzen ikaragarria ze apostu bat izan duzen. Lehenengo urtien genuen gau beltza, esan genuen, bueno, ila jendiak nola hartzen du hau, ez? Eta ikaragarrizko jendetza alkartu ginen, suaren inguruan afaltzeat, ez? Baina bain, 2022an ikentzait bereziki berezia, horrexegatik, erruz zabaldu delako, ez? Astenbakia jarraitzen, leheno oso herri gutxi ginen, motrikun katu beltza eta oso herri gutxi ginen. Eta gaur egun astenbakia jarraitzen, iparralden, Nafarroan, Araban, herrialde askotan, Bizkaian toki askotan, ez? Oarsoaldean ere leheno gu bakarra ginen, eta gaur egun Oreretan itzen da, Pasaian itzen da, Astigarragan aurten lehenengo aldia, Altzan bigarren urtia, asko zabaltzen nahi da, ez? Bai, ari da zabaltzen. Endaian ere aurten lehen da biziko? Endaian ere, bai. Uste dut Baionan eta Biarritzen ere badaola. Ari da asko zabaltzen, ez? Eta niretzako oso pozgarria da hoi. Topaguneak ere egin du zabalkunde horretan bere lana, ez da? Bai. Ingenun alkarrekin, topagunekoak ere ikusten naizian, nola Halloween asko sartzen naizen, sortu genuen, alkarrekin dokumentaltxoa sortu genuen, material bat sortu genuen baita ere, balore hau edenak aldarrikatzen dituna eta material horretan badago baita ere berri batek zerotik hasi nahi badu nola egin, kartelak eta dena. Eman genitun formakuntza batzu baita ere Ibarren, eta hor berri batzuk apuntatu zian, eta nik uste dut horrek ere bultzada handia eman diola, ez? Eta horrek asko lagundu du, bai. Esan daiteke dagoeneko zuen festa Oiartzunen errotuta dagoela? Bai. Errotuta do, baina nik uste dut hasieratik, Xabi? Eske ikaragarria izan duzen lehenengo urtean ere gu, abertze pasatzen den hemen, gure beldurrakin, ez? Bitu, ze egokilagu, ez? Eta ikaragarrizko jendetza zeon, eta gaur egun, bideotan ikusi beste iketzut, ez? Zenbat jende alkartzen den Oiartzunen gaubeltzaren inguruan, ez? Eta, atzoin, larun bat inen genuen mozorro talerra, eta ia, 80 pertsona alkartu ginean mozorroak iteak, alabazak ustutzea, eta oso horrotua, bai. Eta zein izango da gaurko egitaraua? Guk iten dugu beti egitarau berdina, sua pizten dugu, suaren inguruan bakotxak etxetik ekarritako janariakin afaltzen dugu alkarrekin, beldurrak idazten ditugu, guretzako ere garrantzitsua da dena beldurra ditugula etortzia, bakotxa gure beldurra baino dena ditugu beldurrak, etordu nor komunitatean, herrian adieraztia, beldurroiek surtara botzen ditugu, suak eramaten ditun eta gure gorputzetik ateratzen ditugun beldurroiek, eta gero hasten dugu beldurrezko ibilbidea. Eta beti bukatzen dugu suzko akerrakin. Aker badakagu Oiartzunen eta suzko akerrakin urtero bukatzen dugu gure gau beltza, ez? Hoi da gitaraua. Beldurrezko ibilbidea aipatu duzu, hori zer da? Herrian geldialdiak egiten dituzue? Herrian zehar ibiltzen gea, beti, inditugu hainbeste urtean, ibilbide oso ezberdinak, eta orduan herrian zehar bagoaz, pasiatuz eta jendia du izkutatua, paseo horretan, ibilbide horretan, eta orduan jendea badabil guri sustuak ematen edo gu beldurtzen, ez? Herriko antzerki taldeko gaztetxoak dira, hor dabiltzanak, eta gutxina esperozun tokian azalduko zaizu bat karraxika edo bat trompeta jotzen edo bestia maleta batekin edo dena delako, ez? Hoxe da beldurrezko ibilbide bat. Propio sortutako abesti bat ere baduzu, Jon Martinak sortu zizkigun kopla batzuk, eta gero dakagu baita ere propio akerrantzako Aitor Arozena eta Lartaun txistulari taldea sortutako abesti bat akerrantzako baita ere, bai. Zerbait abesterik badago edo? Gero nebazuten norakin eta etzekin eta bestuko txugu kopla. Oso ongi. Bai. Hori ere herrian egina. Jon Martinek sortutakoa koplak, eta beti izaten da zezen zuzkoak badaka bere abesti propio, ez? Baina guk akerra ateratzen dugu. Eta orduan, faltan botzen genuen akerratea eta etzeon, eta, txistulari jakin hitz egin usan, zergatik ez, eta hola, sortu zuten abesti bat, eta badaka, akerrak badaka bere abesti propioa. Bere abestia.